Zelan egiten zan euskara zuen sasoian? Erdera. Nik ustez, ez zuten gure denpuran, gure gazteak zain. Hoi jena modu izteak kabe. Ezen erderarik inor bez, Hori, erderarik. Jakin bezerdearik, orduan, gure ekilek eta bat jakin bezerdera. Bertako zintiga, ez gero hona... Azkenen ikeu den lantzen erdera kasua bota edo. Eskolan, bueno, claro, eskolan erderin berrein. Akara solkanta. Ganera, eskolara sartzeko. Euskaran berbainezko lehen egoleguna, botezanko botekoa, eskola, maizu. Edo kastiue, udalatzen bitara. Erdera, gure begera eta euskara gure pitako sekretario gozan dugu. Eta Bertone alkate Berto goguzi zire, ere gozan jakixen euskararekin hemen egin batepez. Don Angeles etu urterik egin eta guk hemen osana, eta gero torzinak edo, zen euskari, atera eta mer. Oinarte. Gure bero lan izan da, egu bertoko kurtetan gainen arromerik nien zen eta euskaldunek izaten egiten dena. Orduen? Dugu arromerik euskaldunek izaten. Bat, arama juntetan bazen edo, torrela, lingu zure mapat amatena horti bizirean edo, Eta noz hasi zan erdere sartuten? Ezagin, nik, evoluzionaten hasi zalez mundue, lantzen erredume eta gartute zen ez da, eta lantzen erdera kasua, beranean tekero hasi ziren, Bilbon bizi zirenak edo. Zetara iguala, zen libre hote esan bat, bereneantik esaten gantzen guk, horrek erredun gizeta ziren, nire ziren. Kantik egin uberriteko plai egon zen, hor latxaganean eta handeak. Irigarroa goizago, irigarroan kanta soinuan, loiten. Ni izatez ez naiz gatikarra, ni izatez opelostarra naiz. Ikara etorri nintzenean herri euskalduna espero nuen. Fama, ospe hori baitzeukan gatikak. Orain errealitateak, apurtzu bat egoera erreala edo ikusarazi nuen. Euskal hiztun asko egonda, espero nuen bizitza euskara utzean egin alizatea herrian. Niretzat herri nortasuna garrantzitsua da. Baina nik honi buelta emango nioko eta esango nuke, hause esango nuke. Euskara ikasten ez duenak eta euskara erabiltzen ez duenak benetan ez daki zer galtzen ari den. Ez daki. Agian esfortzua egin dezake ingelesez komunikatzeko ingeles batekin eta ez daka pasa euskaldun batekin, gertuko batekin, auzokide batekin euskaraz aritzeko. Niretzat hori, nire ustez hori kezkagarria. Galtzen ari da kultura, eta kultura modu zabalean ikusita. Musika galtzen ari da, literatura galtzen ari da, bai. Harremanak galtzen ditu, harreman naturalak, bertokoak nolakoak diren, benetan ez dauka ezagutzeko, badauka ezagutzeko gara, beraino ez du baliatzen. Azken finean, ingurua, herria galtzen du. Euskara biziko bada, izango da, euskal hiztunek erabiltzen dugulako. Esan sentitzen dudana. Zer da Euskaraldia? Barkatu, galdera bat. Zuk badakizu zer da Euskaraldia? Ideari, bez?
eguerdion. Hola, eguerdion. Ian lotzute galdera bat? Bai. Badakizu zer dan Euskaraldia? Bueno, gora bera, bai. Gure dozue jakin zer dan? Bai. Ba, orduan, egon adi. Bueno, Euskaraldia, Euskaren erabilera areagotzeko helburua duen ekimena da. Nortzuk direz Euskaraldiaren sustatzaileak? Ekimenaren atzean hainbat eta hainbat erakunde daude, hasi Nafarroako Gobernua, Eusko Jaurlaritza, Euskaltzalen Topagunea eta beste eta hainbat erakunde daude tartean, bai Euskarari lotutakoak, direla Emun, Uema, Eluiar eta beste hainbat enpresa ere, baita Fagor adibidez. Non egingo da? Euskaraldia is going to happen all over the Basque Country. Euskaraldia Euskal Herri guztien egingo da. Zertan datza Euskaraldiak? Hamaikagun euskaraz. Azaroaren 23tik abenduaren 3. Izena emoten daben pertsonek, identifikazio txapa eroango dabe. Aho bizi edo belarri prest. Aho bizi eta belarri prest. Ei, zer da aho bizi? Aho bizi txapa daramaten herritarrek euskaraz egingo dabe 11 egunez. Aho bizi. Aho bizi da Euskaraldi honetan gauzerik garrantzitsuena hau da. Aho bizi, euskera bizi. Egunero bizi. Euskera. Danari ein euskera. Batez ere, eta hau bai, konpromiso hartu dakinari beti euskera egiteko. Ez, eta inondik eta inora ez daitela agertu erdera. 11 egunetan hartu behar dugu konpromisoa euskera bizteko. Eta ulertzen duenari euskera utzean egingo dutxan. Hori da, aho bizi izen gehien danok. Aldogunok danok. Eta belarri prest? Barakaldokuan naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noan egunero. Euskaraz bazekien nire bisabueluak edo. Txapa daramaten euskeraz, entzuteko prest, egongo dira. Oso ondo. Ia, azalduko dutxut, zertan belarri prest. Ia. Belarri prest da, dino, prest zauzela euskera entzuteko. Zeugana euskera sartu deit. Beti prest euskera entzuteko. Ez bakarrik prest entzuteko, galera eskatu egiten duzu euskera egin deitzuen zuri zeuk euskera sakonduteko, erabilteko, hori da belarri prest. Belarri prest egon euskera entzuteko beti. Bueno, argi dago. Zuek ulertuteko adibide bat ingo dugu. Ia Jonek parte hartzuten dagoen eta bion artean iten dugu adibidea, bale? Torri.
Jon. Egunon. Ia, hori bat badeko zu, mesedez? Sí. ¿Tienes blanquita o boston? Vale, igual hau gaztoitzu bet. Venga. Vale. Eta gero, nientzako txazki izateko badeko zuz? Tienes allí. Nik hartuko dutaz? Sí. Hola, zer. Vale. Pues 2,5. Gracias. Vale. Hola, Es que ricasco. Vale, eskerrik asko jo. Zeuri. Agur. Ni hau bizi izango naz. Yo voy a ser Belarri Prest. Eta zu? Ahobizi edo Belarri Prest izango zara? Ni ahobizi izango naiz. Euskaldun den orori euskaraz hitz egingo diot. Eta euskaldun ez direnei ere euskara hitz egingo diet. Aukera izango dute niri esateko ez didatela ulertzen. Ni Belarri Prest izango naiz. Eta ni ahobizi izango naiz. Ni ahobizi izango naiz. Ni ahobizi. Ni ahobizi izango naiz. Ni ahobizi izango naiz. Eskerrik asko, euskerara borkitzea entzun dut. Belarri Prest izango zara zu, ezta? Bai. Eta, bueno, eta euskera ikasiko duzu, ezta? Hombre, bai. Bai, ikasi ez bakarrik. Ikasi eta erabili, Erabili! Bai. Ados? Bai. Ederto, hurrengo arte, agur! Venga, agur! Eta zer egin behar da parte hartuteko? Izena emateko paper hau betetu behar da. Paper hau kulturetxean edo ostiraletan 7:00 9:00 plazan edukiko duzu. Eta online. Ni ahobizi izango naiz. Mutila Ignacio Donea, azpeitiko mutila Ignacio Donea, zenbait atxo gazteri jasoa gonea, zenbait atxo gazteri jasoa gonea. Eta orain? Zelan gustadaztu, nik benetan izena emugotot, Ez amaka egun bakarrik, Gehiago! Neu bere bai, gustatzen dat asko, eta egin got gehiago. Ni ahobiz izango naz. Ni bere ahobiz izango naz. Adrenalina! Tristura sendatzeko aspirina, zientziak dio hori, egin irri! Kable, kalambre, mari, kalambre, zirki, tazarta, neska, parta. Amaren sabel, barruan